Baina orduan gelditzen zaizu aterabide bakarra da beintzat galtzen ari zaretela onartzea, zuen porrota onartzea. Zonen aurrean, modu batean edo bestean, mozio konfidantza aurkeztu edo aurkeztu, zuen porrota garbi dago eta porrot horren aurrean gure ustez ez dago erdibiderik. Aukera bakarra jendarteari hitz ematea da. Aukera bakarra hauteskundeak deitzea da. 52.000 langabetuengatik, pobreziaren ataritik bera dauden familia guztiengandik, etxe bizitza galdu duten familiengatik, edo galtzeko zorian daudenengatik, lan erreformak kaltetutako langileengatik, euren eskubideak defendatzeko kalean etengabe egon behar duen jende guzti horrengatik, entzun eta bereziki egin kalean bolo bolo dabilena, Barcina, vete ya. Mi esker.